Datorren astelenean Urkiolako santutegiak San Antonio jaia ospatuko dau humorez eta laitasunez. 3 cosas hay en la vida: salud, cariño y humor. ¡Viva San Antonio! Bizkaiko egutegi liturgikoan gorriz ipinita dagoen hitzorduen arteko bat da, eta baserritarrentzat oso garrantzitsua da abere nekazaritza azokea bea ospatzen da San Antonio egunez. Egia esan, egun importantea da. Es gozar de la vida, celebrar. Yo lo aprendí en Ecuador. Misa, mesa y musa. Anbotoren magalean dagoan santutegia parke naturalaren erdian dago. Anbotoko damaren, Mariren bizilekua izan zen. Urkiolara etorten ziran, historia baino lehen, etorten ziran, Marigana, Anbotoko Marigana. Eta Mariri eskatze utzien, eguraldi ona, basoko ondasuna, eta abereen edo batezbe hartzainak ardizien bedarrona. San Antonio Abatea eta Padoako San Antonio, biak be Urkiolako zaindariak dira. Astelenean Padoakoa izango dugu gogoan. Dinoenez, erromes modura heldu zan bertara eta mesea ospatu eban San Antoniori eskenitako ermitan. Santu bilak daukaguz, Antonio bila daukaguz gure zaindari. Denporea gaze pasada, isatez, San Anton da baserritarren eta berein zaindaria. Eta bestea da gehiago behartzuen zaindaria. Baina gure herriak naztau egin dau. Orduan, San Anton zarra itxi dugu abo batera. Orduan, baserritarrape gaur, San Antoni gana ez datoz. Galdetzen dabe, nor da hori, beste hori. Ezagutzen dabe San Antonio. Eta eskabideak areri egin jakoz. Urkiolako beste ikur garrantzitsu bat atxa da. Elizaren kanpokaldean dago, eta neskazarrentzat zein mutilzarrentzat adirazle esanguratsua da. Y además, con aquella piedra, pues igual ligaste con una chica. Y joder, pues recordar aquellos tiempos. Y aquí se casaron mis abuelos. Y hemos bautizado y nos hemos casado nosotros. Es eso la fiesta. Eguraldia lagun astelenean santutegiaren inguruak bere aurpegirik dotoreena erakutsiko dau. Kultura, natura, herri sinismena, fedea eta laitasuna.